Burujabetzak jardunaldiak antolatu dituzte Hernanin eta bigarren egun honetan 4 ardatzetan zentratu dira, zaintzan, hezkuntzan, elikaduran eta lanean. Bagenun erronka bat esku hartzean badakau erronka bat etorkizunari begira eta zan pixkat herritan iten nahi dian proiektu horiek nola eskalatu, nola nazio mailara pasa eta han eragina izan dezatela ikusi eta jardunaldi hauek pixkat horri erantzuten saiatu dira. Jardunaldietan nabarmendu dute denen beharra dela saretzea, elkarrengandik ikasi eta edatea, eta proiektu hauek guztiak maila lokaletik nazionalerako pausoa ematea. 100 elkartu gea hemen, administrazio publikoko teknikariak, politikariak, herri mugimendutako kideak eta aspektu horretan oso pozik. Burujabetzak jardunaldian bigarren saioa da gaurkoa, eta gaurkoan 4 sektore estrategikotan zentratu da, zaintza, hezkuntza, lana eta elikadura burujabetzak lantzean. Eta egin dauna da, herrietako egitasmo desberdinak eta ezagutu, baina jardunaldi hauetan esaten nahi gan guztia, herrietatik, maila lokaletik, elkar saretzen balin baga, maila nazionaleko egitasmotara edo helburuak lortzera iritsi gaitezkela, eta gaurko saioan helburua hori da, 4 sektore hauetan zentratu eta maila nazionalean zer pauso eman genitzazken edo lantzea. 4 arlo horietan gehiago sakontzeko ariketat egin dute taldeetan bananduta. Pixka lantaldetan banatu gea, 4 lantaldetan, eta 4 lantaldetan eskatu zaiena pertsona guztiei horixe izan da. Beraiek eta beraien ikuspegitik nola eskalatuko lituzketen erronka horiek nazional mailara.